Kaixo, ongi etorri enpresarian telebistako elkarrizketa saio honetara. Dakizuen bezala, enpresarian Bai Euskadi elkartearen proiektua da, eta helburua du euskaraz lan egin nahi duten enpresen eta profesionalen arteko harremana eta elkarlana sustatzea. Hilero, Bai Euskadi komunitateko entitate bat ekartzen dugu saio honetara, eta gaurkoan Herrigorako Peru Aramuru dugu gurekin. Bai Euskadi ziurtagiria du Herrigorak, zerbitzua eta lana euskaraz maila gorena, hain zuzen ere. Kaixo, Peru, Kaixo, ongi etorri enpresarian telebistara. bai, eskerrik asko. Hasteko, konta eguzu pixka bat, zer da Herrigora? Zergatik eta zein helbururekin sortu zen? Herrigora elkarte bat da, orain dela 10 bat urte sortu zena, eta elikadura burujabetza, euskera eta auzolana helburu hartuta, Euskal Herriko zonalde konkretu bati, Nafarroa erdita hegoaldea egin zuzen, erantzun praktiko bat sortzeko sortu zen herri ekimen bat da. Euskara, elikadura burujabetza, Nafarroa hegoaldea, eta auzolana dira zuen proiektuaren ardatzez. Zergatik eta zein da haien arteko harremana? Bueno, guk azkenean egiten genuen irakurketa zen Nafarroa erdita hegoaldean euskararen egoera nahiko larria zela eta lehenengo sektorea ere gainbeheran zihoala. Orduan, errealitate bi horiei lurralde horretan elkartzen ziren errealitate bi horiei herri bezala erantzun behar geniela eta dena delako iniziatiba planteatzeak orduan hori auzolanean egiteko erronkartu genuen. Eta praktikan, gero jendeak ezagutzen duena batez ere da, urtean egiten ditugun bi kanpaina nagusiak, zeinetan bertako produktuak Euskal Herriko plazan jartzen diren, eta elkartasun forma ere hartzen duen kanpaina bietako batek, udazkenekoak, hor banatzen diren produktu zazki edo loteetatik urtero ekarpen ekonomiko bat bideratzen da zonalde horretako euskalgintzako egitasmoetarako. Beraz, harremana dauka hizkuntzak eta kontsumitzeko joerak, zer esango zenuke? Bai, zalantza gabe, uste dugu guk modu praktikoan eta, intuizioetek bizi izan dugu, baina euskararen normalizazioan, euskarari bultzada bat emateko ekimenak, bizitzako esparru guztietan txertatzea dagakoa, eta guk bizi izan dugu nahiko modu naturalean, hango produktuak Euskal Herrirako plazan jartzeko ideiarekin eta bestalde batetik hango euskalgintzari bultzada bat emateko ideiarekin kanpaina batzuk aurrera eraman dira eta horiek oso ondo funtzionatu dute eta horrek balio izan du alde batetik helburu horiek lortzeko, baina horretaz aparte ekoizleen mundua zonalde horretan oso erdalduna dena, zonaldeko egoera soziolinguistikoak esparru guztietan isladatzen duen bezala, baina hala ere mundu hori euskarara hurbiltzeko aukera eman du, eta 25 bateko islek egiten dute lan Herrigorarekin, eta gure kanpainetan euskaraz etiketatzeaz gain, hasita daude 12 ekoiztetxe euskara planak martxan jartzen, eta erronka dena da, datorren urterako ekoiztetxe guzti horiek euskara planetan sartuta egotea, eta bakoitza bere ritmoan bada ere, beraien lan esparrua euskalduntzeko bidean jartzera doaz. Orduan, enpresen arloan ere pixkanaka eragiten du, ez da Herrigora moduko kanpaina batek euskaran arloan behintzat pauso horiek emateko. Beste ze kanpaina edo dituzuen martxan gaur egun, aipatu duzu ez da, udazkeneko hori, konta eguzu ze kanpaina dituzuen? Bai, gure eskema da, alde batetik udazkenetik kontatzen hasita, naiz eta urte naturala
urtarrilean hasten den. Udazkenean lehenengo AEK sortzen eta ikastolen elkartearekin batera kanpaina nagusi hori egiten dugu. Herriak neurtzea oso zaila da, baina Euskal Herriko herri gehienetan egoten da kanpaina bideratzen duen voluntarioren bat, eta horrek suposatzen du herri guztietan, edo euskaltegietan, ikastetxeetan, edo lantokietan, edo elkarteetan, edo instituzioetan egoten dela kanpaina horretan parte hartzeko aukera. Kanpaina horretan parte hartzeak suposatzen du eskaintzen diren saski edo produktu loteak eskatzea, eta saski horien 25% izaten da euskalgintzako proiektuetarako. Esan bezala 25 bat ekoizleen produktuekin osatzen dira kutxa horiek, eta urtero iez 200.000 euro izan ziren, horri biltzen da, 250.000 euro suposatzen duen ekarpen ekonomikoa biltzen da. AEK ikastolak eta sortzenekin adosten dugu zonaldeko euskalgintzako proiektutara bideratu diru hori, eta Erriberako AEK-ko beka sistema martxan jartzeko, edo Tuterako eta Lodosa eta Bianako ikastolen zorrak bideratzeko, edo Deireduko sortzen ari den lerro berria babesteko izan dira nagusiki azkenengo urteotan ekarpen horiek. Eta horrekin batera, azkenengo urteetan martxan jarri genuen agerraldia izeneko egitasmo bat, eta horretara ere bideratzen da, eta hori azkenean da zonalde edo lur eremu horretako euskaltzaleen mugimendu bat sortzera datorren egitasmo bat da, labur esan da. Hori izaten da udazkenean, eta gero udaberrian, oraintxe bukatu berri dugun, bigarren kanpaina bat egiten da. Lehenengoa oso lotuta dago Gabon giroarekin, Gabon lote etxurarekin, eta bigarren honetan helburua gehiago da eguneroko konsumoan txertatu alizatea Nafarroan soilik edo behintzat nagusiki egiten diren produktu horiek. Orduan formatua desberdina da, alde batetik jendeak bakoitzak aukeratzen du ze produktu nahi dituen, urte guztirako konsumoaren eskariak izaten dira, edo hori da behintzat proposamena, orduan olioa adibidez bidoietan izaten da, eta konserbak 12ko loteetan, eta berdin arroza eta pasta eta eskaintzen diren beste produktu batzuk, eta kasu honetan hori jendeak egiten duena da eskaera despensa betetzeko. Mugitzen den volumena nahiz eta kanpaina komunikatiboki eta parte hartzez udazkeneko handiagoa izan, udaberriko honetan mugitzen den produktu volumena handiagoa da. Jendearen eskariak urte osorako ikuspegiarekin egiten direlako. Eta bultzada handi bada hango ekoizleentzako, kasu honetan prezioa jartzerakoan ez da gain jartzen beste ekarpen ekonomikoa biltzeko beste 100%, eta helburua da eguneroko konsumoan txertatu alizatea, eta orduan prezioak eskuragarriak izan behar dira. Eta eskaintzen dena norbere herrian jaso alizatea egindako eskaria jatorrizko prezioan, hau da, norbait joan eskero ekoizlearen etxera, han erosiko lukeen prezio berdinean, baina norbere herrian jaso alizatea. Eta hori da mekanismoa, eta hor mekanismo horretan oso importantea eta oinarrizkoa dena da voluntarioen lana, leku bakoitzean kanpaina bi horietan puntualki bada ere, gurekin batera lan egiten duten jende voluntario sare zabal hori. Esaten da, ez da pandemiak nolabait kontsumitzeko joera edo aldatu duela, zuek nabaritu duzue hori azkenengo urtetan? Bai, gure kasuan gertatu dena da, azkenengo 2 urteak gorantzko joerarekin gatoz hasieratik. Egia da, batzutan gehiago estutan gutxiago, baina volumenetan, eskari volumenetan gorantza joan gara. Lehenengo zaila kanpaina bakoitzeko eskaera kopurua neurtzea zaila da, baina referentzia bezala orain bukatu duen kanpaina eta udaberrian hasi baginen 3.000 bat eskatzailerekin, aurten ja 10.000 da heldu gara, eta denbora guztian izan da goranzko joera. Baina bereziki
saltoa egonda azkenengo 2 urtetan hain zuzen ere pandemiako urteak izan diren hauetan, badirudi jendeak gehiago imaginatzen dugu, edo irakurketetako bat bada, konsumoan arreta gehiago jartzen duela, bai diruz suposatzen dionagatik, eta segurazki osasunaren ikuspegitik ere bai, eta alderantzizkoa gertatu zaigu, alderantzizkoa beste ekonomiaren esparru batzuekin alderatuta nahi dut esan, 2 urte hauek guretzako aldeko joera suposatu dute eskarien kasuan. Eta eskariek gora egin dute, eta ekoizleek ere gora egin dute zuen kasuan, ekoizle gehiago dituzue aurreko urtetatik, edo nola joan da hori? Ez, gu ja badara matzagun ikuste dute 3-4 urte gutxi gora bera ekoizle talde berdinarekin. Bi arrazoi gaitik, alde batetik ez dago askoz ekoizle gehiago bertako produktuarekin lan egiten duena, apur bat inguru sozialean txertatuta dagoena, edo enpresa familiarra, kooperatiboa, edo ez dena olako makroenpresa handi bat. Eta horrek ja oso ekoizle askotarako aukera ez du uzten. Eta gero horretaz aparte, euskerarekiko eta auzolanarekiko eta olako ekeumen batekiko konpromisoarekin konpromisari lotu nahi zaiona ere igual askoz gehiago ez dira. Eta guretzako gehiago dena da, kopurutan ekoizle gehiagoren bila joatea baino, kualitatiboki daukagun harremana, daukagun konpromisoetan sakontzea. Eta horretan ari gara batez ere azkenen urteetan. Baina nahiko bagenu ere, beste, ez dut uste, 3-4 ekoizle baino gehiago topatuko genituzkenik, holako ekimena sartu aldirenak, ze gero gainera beste baldintzapenetako bat bada, produzio, nahiz eta ekoizle txikiak izan, erantzuteko gaitasuna izan behar duela, kanpainetan mugitzen diren volumena, ekoizle txikientzako volumen handiak dira. Eta orduan, batzuk igual, ez daukate beraien ohiko merkaturatze bideetatik aparte honetan sartzeko margenik ez daukate. Etorkizuna, etorkizunerako beste proiektuaren batzuk badituzue, nola irudikatzen duzu Herrigoraren etorkizun hori? Gu justo momentu honetan gaude, 3 urterako apur bat markatu genuen ibilbidearen erdira heltzen, 2023 arte. Eta 2023ko referentzia horrekin gure helburua ziren alde batetik kanpainen eskema hau egonkortzea edo behintzat berantza ez egitea, eta gertatu zaiguna da alderantziz gora egin duela. Orduan kanpainen logika horretan, gu orain heldu garen kotetan gustora gaude. Baina egia da, joa oraindik ere goranzkoa dela. Orduan, horretan saiatuko gara. Eta horretaz aparte, dauzkagu kanpainez aparteko egitasmo batzuk. Besteak beste agerraldia lehina oso laburra aipatu dana, azkenean zonalde horretako euskalgintzan ekarpen berri bat egitera datorren egitasmo hori egonkortzea da helburua, segurazki oraindik jendeak ezagutu ere ez duena egiten, baina zonaldean denbora gutxian ilusio handia piztu duena. Eta gero beste alde batetik ari gara kanpainez aparte produktuen merkaturatzeko aukera desberdinak ikusten. Jantokiekin egitasmo bat hasi dugu, eta 10 jantokitan ja produktuak heltzen dira, eta gero norbanakoen eskaerak online edo zuzenean kanpainetaz aparte eskuratu alizateko egitasmo bat, baina hori oraindik oso paperean dago. Eta gero orokorrean lantzen ari garen asko da, gure komunitatearen kohesioa, informazioa eta parte hartzea apur bat sakontzea, bai baldioetan eta bai kuantitatiboki, eta beste alde batetik ekoizleak, ikastolak eta sortzen duen ekosistema horretan ere harremanak apur bat gehiago sortzea. Mi esker, Peru, gaurkoan gurean izateagatik. Bale, zuei. Eta segi holaxe lanean.
Bale, berdin. Eta zuei ikusentzulei eskerrik asko pantaiaz bestalde zareten guztioi eta enpresarian.eus webgunean izango duzu elkarrizketa hau berriz ere ikusteko eta entzuteko aukera eta hurrengora arte.